Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, diskutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, diskutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Gaur hemen, ofizialki Leiberri zentroa inauguratzeko gaude. Gaur hemen, eskualdeak aspaldidanik daukan behar bati erantzuteko tresna bat martxan jartzeko gaude. Eta bideoan esan bezala, Joanderrek esan duen bezala, Leiberri zentroa 4 pareta baino gehiago izateko sortua izan da, eta Tolosaldea garatzen bere garaien 80. hamarkadako krisitik irteten laguntzeko sortu zen moduan, Leiberrik egun eskualde honi, Tolosaldeari kontestu lantzonetatik ateratzen lagundu behar digu, eta horretarako tresna bat izateko sortzen dugu. Eskualde mailako langabezia bideoan ikusten zain, 16 ingurun daukagu. Aspaldi ez zenula horrela ikusten. Zesanik ez, 45 urtetik gorakoa dituzten jendean gain dagoen karga. Populazio horri langabezia hor disparatu egiten zaigu eta jende horrek familiaren karga ditu. Egoera latza da familia askotan. Zesanik ez gazteetan, zesanik ez emakumeak, etorkinak. Langabezitaz altuak, enpresa, aktibitate ekonomiko asko izteko itxita batzuk, ereak, finantzazio iturriak askotan izuztuta, tailar txiki askok aukerak itxita dituzte finantzazioa eskuratzeko. Ondorioz laneko baldintzak ez dira hoberenak. Ez dira hoberenak eta horrek ere lan baldintzak eskartzea dakar eta prekarietate askotan ere. Beraz, hori da argazkia gogorra da, baina hemen gaude. Eta hemen gaude etorkizuna ere egitzeko. Erronka handia dugu. Eskualde mailako referente bilakatzea Leiberri, eskualdeko sozioekonomia hobetzea, enplegua sortzea, proiektu berriak erakartzea. Eta lanildo berriak sustatzea, elkarre eraginak, eragile ezberdinen artean elkarre eraginak sortu, eskualdea saretu eta sinergiak eragitea. Erreferente bilakatu behar gara eskualdea, Leiberri danontzat ezagutu beharra izan da, edo ezagutu behar dugu. Ideia bat duenarentzat, lan bila dagoenarentzat, zein lana eskura edo lana eskaini dezakenarentzat. Eskualdea indartzea dugu helburu eta horretarako eraikinak ere tresnak ematen dizkigu. Enpresa azteriak, formakuntzarako lokelak, elkarrekintzak eta proiektu amankomunak sortzeko gune neutroak eskaintzen bai dizkigu Leiberrik. Eskualdea, esan bezala, konplexua da, enpresa txikiz hornitua ia erabatean, ez? Sarri aktore bakoitza guretik goaz, administrazioa beretik, tailer bakoitzak edo enpresek ere norberak askotan harremana gehiegi izan gabe elkarri. Eta ondorioz amaitu gabeko produktuak egiten ditugu askotan eskualdean, ez? Kate luze baten, kate begi bakarra gera, sarri. Horrek, esportatzeko zaitasunak sortzen dizkigu, eta horrek, dependentziak ere sortzen dizkigu eta ahuldade bat izaten da sarri. Baino, ahuldadeak indargune bilakatzen ere ikasi behar dugu. Eta lehenago esan bezala, ahuldadeak ezagutu eta garaitu. Kalitatean aldeko apostu egin behar dugu, lehiakortasunaren bidez kalitatezko enplegua sortu behar bai da. Enpleguaren kalitatea eskualdeak duen lehiakortasun mailaren pareko baita. Txiki izatea lehenago esan bezala, malgu izaten laguntzen digu, eta hori izan bezala, ahuldade izatetik aparte indargune ere izan daiteke. Ondorioz, Leiberriren erroka hori da eskualde mailako politika integrala garatu, kategoriak elkartu eta sare indartsuak sortzearena. Bakoitza beretik, baina elkarrekin sortzea proiektuak, sinergia mugimenduak eta enplegua sortu eta eskualdean aberastasuna banatzea. Eskualde bat osatu nahi dugu eta sarea sortzeko aria da Leiberri. Sokamutu guzti horiek bat egin eta bidea egiten lagunduko duena. Hala ere, Leiberri ez da ezertzio guztio gabe, hemen gaudenok, zein beste askoren laguntzari gabe, Leiberrik eragile guztien implikazioa laguntza eta kidetza behar du. Eta tresna hortan eragile gabe, edo tresna hau eragile guztio gabe,
ez da ezer, intxaurri gabeko eskola izan ditzake, beraz, lau pareta hauek, eragile guztien, eskualdeko eragileen eta eskualdetik kanpo dauden eragileen ere laguntza, implikazioa behar du. Eta horregatik, zuek, guk, administrazio publiko, hezkuntza arlo, sektore ekonomiko, langile sindikatu, norbanako, zuek, guk, gara Leiberri, zuek, egingo duzu eraikina utresna, zuen ideia, zuen aportazio, zuen implikazioaren bidez ezken finean. Helburua Tolosa da erakargarri bat egitea, bizitzeko, lanerako eta batez ere etorkizunerako. Sinestu beraz, guk sinesten dugun bezala, sinestu tresna honetan eta egin dezazuen zeure, egin dezagun geure. Zuek eta guk eta zuek bat eginek. Konpromisoaren adierazpena da Leiberriren irekiera. Eskualdeetan garapena bultzatu eta enplegua sortzeko Gipuzkoako Foru Aldundiak duen konpromisoaren adierazle. Gipuzkoaren garapena eskualdeen garapena da. Tokian, tokiko garapena. Hori da Aldundi honek duen erronka. Eskualdeen garapena bultzatuz, Gipuzkoaren, gure lurraldearen garapen ekitatiboa gauzatzea. Hori da gure erronka. Politika publikoen bidez, desberdintasunak gainditu eta Gipuzkoa kohesionatuagoa eraikitzeko asmoarekin. Proiektua zena, errealitatea dago. Egitasmoa bertan behera, gela ez edin, gure konpromisoari eutxi eta Espainiar Estatuak hitza ez betetzean utzitako 400.000 euroko utxunea geure aurrekontuetatik beteaz. Seguru nago, herritarren eta enpresen onurarako izango dela zentro hau. Herritarrentzako formazioa, gaitasuna eta ikasketarako aukerak hobetuaz modu honetan enplegua lortzeko aukerak. Eta eskualde honetako Tolosaldeko enpresentzat kompetitiboagoak izan daitezen. Hau esan da, nuke nahi eraikinak bera aipatu gabe utzi. Eraikin jasangarria, sosteniblea, egiteko ahalegina eginda azken teknologiei esker energia kontsumoa ahalik eta txikiena izan dadin. Beraz, Leiberri gure Gipuzkoaren eredua da, sozialki arduratsua den lurraldearena. Eta hiru alorretan da, jasangarritasun ekonomikoan, berrikuntzaren eta ekintzaileetasunaren sustatzaile, bultzatzaile, jasangarritasun sozialean, enplegua sustatzea duelako helburu eta ingurumenarekin jasangarria eraikinaren ezaugarri esker. Izan behin bada, gure lurraldearen, Gipuzkoaren, garapen orekatuaren eta kohesioaren bultzatzaile Leiberri zentrau. Sail honen eta jaurlaritza honen asmoa da gure autogobernuak ematen dizkigun ahalmenei helduta jarduteko orduan inposatzen zaizkigun mugei aurre egitea eta Euskadi aurrera ekonomia hazkundera eramatea eta gure herriaren lehiakortasunaren eta garapen sostengarriaren norabidean beste etapa batera salto egitea lortzea. Eta lan hau aurrera eramateko zuek hor zaudete. Leiberri sortzen duzuen eragile guztion, zuon laguntza ere beharko dugu. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, diskutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, diskutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen